Gaur, Aretxabaletara etorri gara, magia astiaren barruan, tor magua egongo dalako, magia tailerra eskaintzen. Egunon? Kaixo, egunon, bai. Bueno, gaur, 6 eta 10 urte bitarteko aurrentzako magia tailerra. Zenbatek eman dago izena? 30-rentzako plaza egoan, eta 30-ak bete dira, beraz, laster etorriko dara ja, hori, 30 ume, magi ikasteko goguakaz. Ez, magia azkenien umientzat beti izaten da gainera ikusgarrixa, eta nola ez, ikasten badaue trukotxoen bat, geroz eta hobeto. Bai, azkenean berurentzako hori magia egiteko gai izatea eta gero igual etxean familiaria saltzea edo behitu zelangoak egiten dituan edo lagunei egitea eta berurentzako berezia da bai. Edo norke hileike magia? Magia guztiontzako da, bai. Badaue batzuk zailagoak direnak, beste batzuk errezagoak, baina adibidez 6-10 urteko umiek, nahiz eta abilezia guztiz garatua ez eduki, eurentzako aproposa diren jokuak ikusiko da bez, eta gero ia norbaitek telebistan egin aldezkun zeu zer. Existitzen da magia, ero beti dau trampa, truko, holakon bat? Bueno, azken finean, existitu egiten da, baina ikuslegoaren buruen. Zuk zeus ere egiten dozu, eta zure aurrean dauen pertsonak, bere buruen, zeus ezinezkoa ikusi dau, beraz, berarentzako momentu hortan magia sortu egin da. Eta hor da, magia existitzen den momentu bakarra. Gaur, tailerra gaztetxuenen dako, igual truko erreztxua bak ingoitzuzu, zer nolakoak adibidez? Adibidez, kartak erabiliko doguz, eurek bai ezagutzen dituzten kartak, eurek manejatzeko modukoak, gero bai paper batzuekin eta klipak erabiliko ditugu, beraz apur bat denetarik, eta gero euren kapazitatea ikusita, molatuko dugu sobre la marcha. Bueno, ez dakit nik arrapetako gai izango nazen, baina igual trukotxo bat itzen buztezu, ea gai nazen behintzat trukuan nun dauen jakiteko. Gero igual... Zeratuko nazez ez? Gero igual, kamara hostien igual, truku esaten buztezu ni posi geratuko naz, baina behintzat ikusli ez dut zabe esango hori, ez? Ikusiko dugu. Beitu, hartuko zu karta bat guruzuna, eta etxeko erakutsi, nik ez dut ikusi nahi. Zube bai ikusi, Vale, listo? Bai, sartuko dugu erditik, beraz, egingo dut horrela, eta zuk geldi esan, zer bestela ez badozu esaten geldi eta sartzen badozu eskue jauzi aldie, bale? Zuk esan geldi nahi dozunean. Geldi. Bale, baina amaitu baino lehen. Vale. Vale? Venga, animo. Geldi. Apu bat azkarrau, bale? Geldi. Hombre, hemen uste badozu badakin non dauen, Ez, broma da, bale? Barrit deu, zer bestela urduri jarriko zara, Ja urduritzen nabil da. Nahaztuko dugu pizkatxu bat, hau da normalean egiten dana. Hau ez da oso profesionala zergatik, kartak ikusten dira, bale? Profesionalagoa da, buelta emon da, eta horrela ja, kartak ez di ikusten, bai? Ez dakit zure karta gogoratzen duzu oraindik? Bai. Baina jendea apur bat txoratuta dauenean, zer egiten dau? Kartak horrela nahaztu beharrean, nahazten ditu, adibidez, aurpegiz gora eta aurpegiz bera. Ez dakit hau etxean noiz egin duzuen, baina kaos hutsa da, zer gaitik kristona ateratzen dalako, horrelako adibidez behitu, Gatzen dira kartak, batzutan aurpegiz gora, beste batzutan aurpegiz bera, batzutan bebai, horrela dorso kontra dorso geratu dira, eta horrelako egoeratan zeure karta topatzea nahiko zaila da, ezta? Beraz, egingo duena da oso erreza. Bakarrik eskuaren gerizpea horrela txas pasatu, eta batean lehen kaosa zegoen momentuan, ointxe bertan, karta guztiak albo berera jarri dira, dandanak, bat izan ezik erdien, eta zeure karta zin izan da, Imanol? Iruko bastoza. Justo. Arrapau ezina dago, Ezin da harrapatu, ezin da saldu, ezin da ezebezein. Bueno, ikusi duzu, magia existitzen dela, alatabe, gu magia tailerrien geratuko gara, ikusiko bestain bat truko eta magia lan, eta ea zehose ikasteko gai garen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.
Bueno, gaur magia tailerra Atxabaltan. Ze modu zabitze? Ondo. Eta asko ikasi dozue. Bai. Zenbat truko guztira? 3. Eta, danak lehenguen urtean jatzua ero ez? Bueno. Apurtxo bat ikasi bida, ezta? Bai. Eta gero ikasi dozuenakin zein gozue? Lagunei erakutzi, etxekuei, Etxekuei. eta gustako jati, ezta? Bai. Bueno, magia tailerrian, gupe bai, ikasi gau gaur trukotxon bat. Ikusten duzu moruen, papeltxo baten, 2 klip jarri gau, eta bixak lotuta. Agur!